guztio bat, eta bestean pea momentuz. Guztiok epata eta ez da guztiok bati lan handiek jarri ote diogun eusten ari da ez dakit aurreko egunetako parrandek Pilani porrokatu da momentuz aratzako porrokatu ditako bai joa Hortu Onobi oraingoan eusten ari da. Soka kasi nabarmenik gabe, RMF ari da, Inurri lanean. Pauso txikiak eta atzera, etenik gabe. Eutsi, Onobi, eutsi! Baina, pixua, lehiakideen pixua, hori bakarrik, ez da erabaki horren. Eta Onobi gaztean RMF eta PPD aurrez aurre. Eta Onobi taldeak aurrez aurre dira Gentidadexan Madrid eta oso horrezen hau pea ganande. Eta guztiok bat hartu leku azokan, egiturri gabe. Horti aurrera eta guztiok bat, eutsi hori, eutsi hori. Une zailetan eutsi egin dio zuen oldarraldiari. Hortxe, bigarren etiladia. Eutsi. Eta puntua. Tirando porrokatu baina eman eurrek. Luis. Orain arteko abestu, ezertara balio. Hemen hazen da benetako lehia.
ezean. Gutxi behar gutxi. Horreka momentu. Aurre, hasi da, aurre, baina erremente ez dago, botxitzeko. Gutxi faltadu eban eurrek. Lehen biziko kiraldia. Zeresani. Hotxe bat. Ezanak erregen pegarri dago. Hasieratik egurra. Hotxe bat zuke, hau da zuen unea, hau da zuen unea. Dagoeneko bete. Eta eman egurren ezak, aurrengo garaipena. Loroen trauan, eman egurren kontu, Hortxe ba, apea, gaur bandik egin du eta talde mixto egorena